Bizkaiko Foru Barriaren 5. mendeurrenaren ospakizuna egin dute Gernikako batzarretxean, bertan foru sistemak duen balioa nabarmendu dute Elisabete Etxanobe Bizkaiko aldun nagusiak eta Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzaren lehendakariak. Gure historiak argilunak dauzka, beste edozein naziok bezala, baina baditugu iraganari harrotasunez begiratzeko arrazoiak. Gaur egun garena eta gaur egun daukaguna gure aurrekoei zor diegu. Kultura eta tradizio politiko sendo batean kate begia gara. Pertsona eta elkar bizitza ulertzeko sakoneko herri ikuskera adierazten zuten gure foruek, giza duintasuna, askatasuna eta buru jabetza zituzten ardatz. Lanera buelta egin dute gaurkoan Tubos Reunidoseko Amurrioko lantegiko beharginek, pasa den ostiralean langileen batzordeak greba mugagabea bertan bera ustea erabaki ostean. Atarian Maderas de Llodioko langileek harrera egin diete goiztean goiz lanaldia hasi dutenei eta euren babesa erakutsi diete txalo eta pankarten bidez. 2 hilabeteko greba egin dute langileek zuzendaritzak enplegu erregulazio espedientea ezagutarazi eta 300 kaleratze komunikatu ostean. Naiz eta azken asteetan zifra aldatu. Horrez gain enpresa hartzekodunen konkurtsoan ere sartu da. Eta Israelgo marinako ontziak Global Sumut flotillako itsasontziak geldiarazten ari direla ohartarazi du gaur goizean nazioarteko erakundeak, 58 barkuk osatzen dute momentu honetan Gazara laguntza humanitarioa daraman ontziria, estatu sionista nazioarteko uretan ari da saiatzen haiei oztopatzen, apirilaren 26 jada geldiarazi zituzten hainbat ontzi, bai eta hainbat pertsona atxilotu ere tartean euskaldunak, eta egoera salatzeko elkarretaratzeak egin dituzte Euskal Herriko hiri eta herrietan arratsaldean. Arratsaldeon eta ongi etorri 100 pertsona bildu dira asteburuan Iruñean, Carlos Jimeno Hezkuntza Kontseilariaren kargu gabetzea eskatzeko. LAB sindikatuaren deialdiari jarraituta zeharkatu zituzten hiriko kaleak, kontseilariak azken 7 urteetan hezkuntza komunitatearen aldarrikapenei kasurik egin ez izana salatzeko asmoz. Nafarrako hezkuntza komunitateak Carlos Jimeno Kontseilariak kargua uzteko eskaera luzatu du Iruñean, Jimeno kanpora lelopean eginiko manifestazioaren bidez. LAB sindikatuak eta ikamak deitu zuten mobilizazioa. LABeko ordezkariek azaldu dute hezkuntza langileek ezin dutela gehiago. Lankarga gero eta handiagoa eta konplexuagoa baita, baliabideak eskasagoak, lanbaldintzek ez dute bat egiten eskakizunekin, ratioak eutxiezinak direla diote ikasgelen errealitatea ikusita eta elkarbizitza arazoak dituztela gero eta nabarmenagoak direnak. Ordezkariek nabarmendu dute 7 urtez jarrera berdina mantentzen ari den kontseilaria dagoela. Entzungor begibistakoa denaukatzen duena negoziazio aukera guztiak baztertuz eta hezkuntza departamentua arropuzkeriaz eta autoritarismoz gidatzen duena. Egoera horren aurrean LABek departamentuari eskatu dio langileekin esertzeko, haiei entzuteko eta dituzten beharrei erantzuteko. Horregatik oroitarazi du maiatzaren 28an, 4 orduko lanuztea egingo dutela Nafarrako gobernuari eta parlamentuari langile publikoen estatutu berria atzera bota dezatela, atzerapen handia ekarriko baitu lan eskubidei dagokienez. Egun horretako manifestazioa eguerdiko 12etan abiatuko dute hezkuntza departamentutik eta Nafarroako jauregiaren aurrean amaituko dute. LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko eguna izan zen atzokoa, horiek horrela kolektiboaren aurkako indarkeriak gora egin izan ohartarazi nahi izan zuten hainbat elkarteek Euskal Herrian egindako mobilizazioetan. Igande honetan LGTBI kolektiboak pairatzen duen indarkeria salatu dute. LGTBI fobiaren aurkako egunaren harira, E28 koordinakundea, EGAM, LAB, Steilas, IKAMA eta beste hainbat eragilek manifestazioak egin eta adierazpenak argitaratu dituzte.
1990eko maiatzaren 17an duela 36 urte, Osasunaren Mundu Erakundeak homosexualitatea buruko gaixotasunen zerrendatik kendu zuen. Horrek urrats erabakigarria ekarri zuen kolektiboaren eskubideen aitortzan, eta ordutik LGTBI fobiaren aurkako borrokaren egun bihurtu da. E28 koordinakundeak agerraldiak egin ditu Bilbon eta Iruñean. Bertan, salatu dute egunerokoan indarkeria eta diskriminazioa pairatzen jarraitzen dutela, eta egoera horretaz nazkatuta daudela. Gainera, indarkeria instituzionala ere deitoratu dute, eta argi utzi dute ez direla isilik geratuko. Bestalde, berdinduk ere oharra kaleratu du. Azken urteotan aurrera pausoak eman direla nabarmendu badu ere, hainbat datu kezkagarri mahai gainean jarri ditu. Ikuspegiren azken inkestaren arabera, Euskal Autonomia Erkidegoko herritarren 77,8%, askotariko gizarte batean bizi nahi duela dioen arren, biztanleen 15%ak diskriminazioren bat pairatu du azken urtean. Gainera, aipaturiko bereizkeria kasuen 96% baino gehiago ez direla salatzen ohartarazi du LGTBI Euskal Zerbitzuak. Horren aurrean, Eusko Jaurlaritzak guztien eskubideen defentsarekin duen konpromisoa berretsi du, eta politika publikoak garatzen eta indartzen jarraituko duela adierazi du. 2026ko urmuga aurkeztu dute ekitaldi musikatu eta herrikoia. Uztailaren 17tik 25era egingo dute Euskal Herri osoa josiz, 7 lurraldeak josiko dituzte eta Bidasoa ibaian aurkeztu dute zergatik aurten migrazioari erreparatu nahi baitio urmugaren urtantak. Zipriztindu nahi ditu herritarra kontzientzia piztu eta normalizatuta dugun egoera honi, sentsibilizazioa eman nahi izan dio ikusgarritasuna emateko eta errealitate hau zabaltzeko musikarekin, errealitatea horrela ere ulertzen baita eta datorren astean Kanariar Irletan egongo dira antzeko egoera dutelako eta bertako urmuga izparekin batera El Hierron joko dute. Urmugaren urtanta ekimenaren 7. edizioa aurkeztu dute astelehen honetan Irunen. Mendia eta musika uztartzen dituen egitasmo artistiko eta herrikoi hau hainbat berezitasunekin itzuliko da. Aurtengo edizioak Atlantikoan bizia galtzen duten migranteak izango ditu ardatz, eta horretarako Kanariar Irlekin elkarlanean ekimen artistiko bat jarriko dute martxan. Muga administratibo eta fisikoek pertsona migratzaileentzat dakarten oztopo gaindiezina ikusarazteko asmoz, elkartasun mezu unibertsala eskainiko dute 2 zatitan. Lehenengoa maiatzaren 24tik aurrera izango da. Espedizioak La Palma uhartea zeharkatuko du eta maiatzaren 30ean El Hierron amaituko du ibilbidea. Itsasoan bizitza galtzen duten migratzaileen omenez egingo dute musikaz beteriko ekitaldi hori. Bigarren zatia Euskal Herrian egingo dute uztailaren 17tik 25era. Aurten, Hego eta Ipar Euskal Herriko muga administratiboa igarotzean bizitza galtzen dute migratzaileen memoriak garrantzi handia hartuko du eta hainbat kontzertu egingo dituzte Bidasoa inguruko herrietan. Ekimena Araba eta Bizkaira ere hedatuko da, Artomaina eta Delikara esaterako baita Urduñara ere. Kontzertuetarako sarrerak ekainaren bukaeratik aurrera izango dira eskuragarri ekimenaren webgune ofizialean urmuga.eusen alegia. Hawaiira egingo dugu ondorengo minutuetan, bertan Iskander Sagarminega igerilaria eta Eider Eibar marrazkilaria daudelako, Kokolulu itsaserronka marraztua egitera joan dira, egin eta lortu gainera, izan ere Kaigui kanala igerian igaro duen historiako 8. igerilaria da Iskander, eta pantailaren beste aldean ditugu biak, eguerdion esatera nintuan, baina Gabon, bikote? Gabon. Eguerdion, Gabon, bai. Eta lehenik eta egin zorionak, bikote? Eskerrik asko. Zer modu zaudete? Ontxe nekatuta, hemen gaba da, eta igertzen dugu da loguria gazgabi, ja. Baina posik. Posik, ez da. Esango dugu, oso posik. Esango dugu Molokaitiko ajura egin dozuela batak igerian eta besteak itsasontzian, nola joan da erronka, Iskander? Erronka zenan oso gorra izan zen,
uste genuna baino denbora askoz gehiago eran zauen, ratu guztien aurreko korronte izan nuelako, eta adibidez lehenengo 5 orduetan bakarrik 5 kilometro egin nituen, tarte horretan egin behar izan nuenean 16 kilometrotik 20 kilometrotara. Así que gogorri pin izan. 55 kilometro direlako tarte horretan, eta 18 ordu eta 53 minututan egin zenuen, batak eta besteak. Bai, azkenean biok egon ginen izarrik, eiderbe barkoan emoten jana, grabatzen, zuzeneko jarraipen egiten, luzatu zen, gau ez hasi eta gau ez amaitu. Eta Eider nola bizi da erronka itsasontzitik? Ondo, dantzan, denbora guztian, ez da momentu baten bez geratzen, eta gogorra izan zen. Beste Iskanderrek burututako beste erronka batzuekin alderatuta, oso luze joan zen, korronteak oso gogorrak izan ziren, eta barkutik egia zen, eroso laguntzen da, ze zu esaude horri garian, eta ikusten duzu mutikoa jotazu itxasoaren kontra borrokan, baina ez da erreza ikustea bera, ez dagoela, horrengoan igual ez tozu hainbeste disfrutau, ez? Beste batzu egin alderatuz. Ez, ingoan ez, azkenan korronte horregaz eta osta eginen dituela metroak aurrera, ikusita, pentsatzen, amaien nia beto badoa, gero haizea eta olatok egon ziren, orden itxasontxe asko mugitzen zen, gogorra egon zen itxasoa, dana izan nuen kontra haize, korronte eta olatu aldetik eta ratu guztien ganera. Eta bikote nola prestatu duzue erronka hau? Imaginatzen dut fizikoki bai, baina psikologikoki ere prestatuta joan beharko duzuela erronka egitera? Bai, prestaketa honek jaulako erronkek prestaketa luzea eskatzen dute. Eta hilabete askotako lana, eta Iskandarrek esaten duen bezala, erronka egitenera bera, saiatzea eta aukera hori izatea, erronkak diren tokietara joan alizatea eta egun hon bat ateratzea eta horri badauka lanketa psikologikoa ere, bai. Ez da, presta egon behar zara joan eta egiteko edo joan eta ezin egiteko, eta gogorra, bai. Bai, hemen azkenean oso ohikoa da eguraldien arabera egoten denez haizea asko eta azkenean bi uharteen arteko zeharkaldi bat danez, oso arrunta da etortea irlara, egote igual bertan igual hilabete eta itxutxe atxera ugerrezin eginik. Eta hori belandu iten da. Eta gero erronka bera, zauzenean hor ugerrean, erronkaren gogortasun handiena psikologikoa da. Esango nuke euneko kasu honetan, erronkaren 90% psikologikoa da. Izan zen fisikoa baino gehiago. Azkenean erronka lortuta esaten gabiltzen moduan, hala ere irakurri nuen olatu erraldoiak aipatu dituzu korronte indartsuak, mota askotako marrasoak, marmoka, pozointzuak, ozeano barea ez da inbarea beraz, bikote? Kasu horretan, marrasoak eta marmokak eta hori, bai izan zen barea. Horre esan ziren, piniko txut dana gatz, baina hau kenduko txut. Gero ganera, hor bat egoten dizen dira eskarabelak. Eta daramat kaiak bat alboan, eta kaiakak ukiten dau holango tiburoien kontrako uina bidaltzen ditu, eta tiburoiak marrasoak ez urbiltzeko. Baina marmokak bai, egonan ziren hor karabelak, eta gabasoa zenean ez duzu ikusten. Orden azkenean izan nuen bildurra izan da, ia ontsi egitzi falta eta heltzeko, nahiko nekatuta noa, ia ez naztopatzen holango marmoka bategaz, eta egindako lan guztia pikutara bota. Eta bikote, Hawaiko erronka hau, zazpi itxasoak itxasoko erronka gogorraren parte da nolatan okurritu zitzaizuen egitea erronka hauek? Azkenan direz, erronka gogor, esanguratsu, erronka pertsonal bat bebada, eta gero lekuak eta non diren eta
asko gustatu biok hitz egiten, leku ederrak direz, Bai, azkenean Iskander eta biok betidanik egin dugu elkarrekin berak igeri eta nik lagundu kaiakean eta elkarrekin entrenatu ditugu ordu pila bat. Eta geneukan kokoak proiektua alde batetik, web orria eta aurrentzako egindako ilustrazioak, bideoak, web jokoak, proiektu guzti hori martxan zegoen, eta ordan oporretu zitzaigun, segaitik ez dugu kokoak unibertsoa, eta gero guk gure bizitza pertsonalean egiten dugun igeriketaren kontua elkartzen. Eta hori izan zen lehenengo pausua, nik uste dut, eta gero Iskanderrek esan zuenean, ni prest ikusten zazpi itxasoen erronka lortzen saiatzeko da prest nau, eta holan antolatu genuen guztia, baina era oso naturalean. Ohituta gaude, bai bera guretan ordu asko egotera, eta ni txalupan ibiltzera, kaiakean, ez hainbeste marrastera egoera horietan, baina hori ere praktikatzen da. Orduan, hainbat erronka daude erronka honen barruan, baina halan. Aurretik ere Manhattan, Uhartea, Katalina, Kanala eta Iparkanala egin dituzuelako, nola joan dira, nola joan ziren erronka horiek? Superronda. Iazkoa izan ziren borobil, irten ziren hirurak, posik, eta, Iparkanala be aurreko urtean hilabete egon ginen hor Ipar Irlandan, eta ezin izan genuen lortu, ezin izan ginen urten, eta iaz lortu genuen Iparkanala ere, da, egia esan, iazkoa urte borobila izan zen, eta aurten gabe martxa horretan doa. Gainera pasadan urtean hori, erronka oso gogorrak, bata bestearen oso segidan, itxaso oso gogorretan eta oso desberdinetan bebai horren artean, eta dana joan zan ondo, bidaiak ondo joan ziren, egunak, ez dakit zeube ondo sentitu zinen, dana... Oso izan zen. Gainera Katalinakoan hor bai izan nuen hori gabazan, hor bai zegoela bizitzatu hori izan dituen, bai marrazoen bizita, balena eta danana, hor egon zan, movimento egon zan. Marrasteko ere oso interesgarria izan zan. Katalinako erronka hori, hor egon ziren. Eta gero gabaz zegoen, hemen be baseu egen, gabean ugerren nengoela Platon bioluminiscentea, baina Katalinan txan ikusten naben dana, beso guztia, gorputxa, dana kolorestatuta, eta hemen ikusten ziren, puntutxu batzuk esan ikusten asko. Katalina bai izan zen berezia, eta polita bat, ez be balea eta agertu zanean da. Egunean, ez hor dugu be, erronkan egunean, hori itxasoan mugituta egon zanez, eta korronte gogorroiek eta, ez genituen animalien bizita asko duki, ni momentu batean olako aleta baltz bat ikusi nuen, bera bakarrik eskina baten, eta baina esan gehiago agertu, eta txori pila baten bizita eduki zen. Baina gero, hemen pasatzen ari garen egunetan, animali pila bat ikusten ari gara, marrasten, eta superpolita izaten ari da. Hemen, entzatzen nuen beregun bakotxean, lehenengo egunean, bigarren egunean, nahiko hilu zegoen ez zegoen, eta dordoka bateri, ipini nauen eskua, oskolaren ganean, justu, zer da, enbor bat, eta ikusi naben, dordoka bat. Dordoka bat ukutu dut. Zera, nan posible, ezin dira zukutu. Ez dut ikusi, baina ukutu dut, endotxetolan, eta igerri doanan dordoka bazala, soltabin dut, eta gero egunero ikusten dituen, 3-4 dordoka, egon nintzen be Waikiki zonan, bertako igerilariekaz ugerrean oso rekorrido ibilbide espotxo batean, da igual nonden 20 bat izurde, espin dolfin etxen amengoak, inguruen. Ondartxan, zegoen horri txakur bat, umea ukiten. Kaibi, justo gu egon garenean, egun horretan izan zen, kaibi zegoen, eta ordun zegoen, eta erditu behar zuen hori egun horretan edo gitxira. Eta holan izan zen, gau horretan jaio zen bere kumea, eta mundu guztia zegoen super emozionatuta, kaibi zaintzen, eta marrastu genuen, eta eskatu zizkiguten marraskia gainera, bertako animalien babeserako elkartekoek, handaukate gure marraskia jarrita, eta oso mantak, animali pilo bat, esaten duen, ider, kanalean ikusiko danetarik. Hemen urteten nazen bakotxean, dau beteta,
ikusten ikusten dut danetarik, egun horretan, esebez. Ez nuen ikusi, baina ez da arrain handirik, arrain txikitsu batzuk, marmokak, baten bat igerri naben nolango garro batek edo emondoztela arpegian edo, baina horren askontan egoten direz, esatitxuak egoten direz, da normalen igertzen duzu gorputxan zeuzer iten dutxula ziztada txikitsu bat, ez da bedez marmoka handi bat, baina egon barko zirenak, ez ziren egon. Berezia izan zen. Eta uraren kolorea. Uraren kolorea kanalaren erditik pasetan zinen nor 700 metro dau, eta eguzkia egon zanean, hor dauen urdina ez dute inon bez ikusi. Txalupatik igarri genuen, itxasuntzetik igarri genuen. Esaten nautzen kapitainari, zer da urdin hau? Nik ez dut ikusi inoiz. Hau, eta esaten zian, sartu zaitez, baino bat hartzen. Hemendeko 700 metro berantza, piztina handi bada, dani bai. Marraztu bai, baina Iskander posi da bilor. Errez esaten delako 700 metro, sakonera 700 metro errez esaten da. Ider, aipatu duzu ezagutera ohituta marrazkiak egitera egoera horretan, nola uztartzen da igeriketa eta marrazketa? Erreza da? Bai, egia esan, hasieran apurtxu bat komplikatua esan, ze nahi gabe horrelako erronketan, paperak guztitzen zaizkizu, haize piloa dago, Iskander relikatu behar duzunez ere denbora oso mugatua da, zenik ordu erdiro prestatu behar dute botila eta soka lotu, eta bota, eta jaso, eta aldatu, eta grabatu, saretu, zuzeneko erronka marraz, zuzenekoa denez, zuzeneko edukiak. Ez da paratzen, minutu bat Ez, bai, neko estresantea. Nik uste dut desiatzen nago lagunen baten txalupa bat hartu eta saretu gabe Iskander ondoan igerian eta ni marrazkiak egiten joateko. Eta egun horretan dorduka pilo bat agertzen diren. Baina erronka egunak nahiko estresanteak izaten dira. Eta polita izaten da, ze batean jateko ematen diot eta esaten du, tia, orain badauzkat 20 minutu. Ez dugu beste zer egiteko, sareak elikatu ditut, web horrian jarri dut ez dakiz zer, Instagramera jo du bestea, erantzut honen mezu erantzun dut, besteak ez dakiz zer dion, bale, oso ondo, eta esatu dut, orain! Eta ordan marrazten hasten zara, eta beti gertatzen da zerbait, edo arkatza okertzen da, edo momentu horretan olatu pila bat hasten dira, eta batean Iskander biztatik galtzen duzu, eta beldurtzen zara, edo, bai, beti zer. Eta teknikoki, hasi ginenean, marrazkiak ere batera egiten dituen, eta ja badauzkat truko pila bat. Eta oso garrantzitsua den gauza bat, ez diot emaitzari garrantziarik ematen. Ni ohituta nago zirriborrak egitera eta, nire marrazkiak ezagutu eskero, ikusten da, gustatzen zaidala, ez? Gauzak bukatu gabe eta apur bat fresko mantentzea. Denborarekin hori landuz joan naiz eta hori da bilatzen dudana eta gustatzen zaidana. Baina txalupan egiten ditudan marrazkiak izaten dira testigantza moduko bat. Izaten da, gertatzen den egoera bat edo marrazten dut, baina ez da inolaz ere oso landua edo ez dut edertasun bat bilatzen, edo lan bukatu bat. Berez ez dut bilatzen, txalupan gitxi hau. Eta bikote, amaitzen joateko, hemendik aurrera ze asmo? Hurrengo erronka pentsatuta, ja? Bai, deukat, zazpitxasuen barruan sartzen da Gibraltargo itxasartea, dekot ustaia hasieran, hau taldeka da, badeukat beste irugaz iteko, eta hau laburrena da, zazpitxasotik laburrena da, tarifatik Marrukosera ingo dugu Uger. Baina hilabete barru. Eta hilabete barru. Hilabete barru izango da. Eta dekoguna bestea pentsatza Zelanda barrikoa, izango zen datorren urterako, eta Japoniakoa azkenengoa izen bada, ze Japoniakoan egon ziren hainbat arazo antolakuntzarekin eta ontsa hartu dago bertako udaletxeak, da urtero bakarrik hartzen dituzte 6 gerilari, eta garrantzitsua da izatea beste guztiak amaituta. Orduan... Eta ezin duzu denboraz lotu. Urte horretan apuntatu bazara eta aurkeratu bazaituzte eta dena oso... Bai, oso protokolaria sartu dute, eta garbi. Bikote ustaileko erronka horri pendiente geratuko gara, ia lortzen duzuen. Eskerrik asko bikote, 11 tartetxo bat eskintzarren, zorionak, beste behin ere, eta beste bat arte. Zuei eskerrik asko.
Gure aldetik besterik ez, gogoratu albisteak une oro gure sare sozialetan eta hamaika.eu dituzuela eskuragarri, gu bihar itzuliko gara betiko orduan eta betiko lekuan, Bengo eta Olaia Inziarteren beldurrik gabe abestiarekin utziko zaituzteko. Bihar arte, Gabon pasa. Leku asko aroma dut buruan, egon ginelako, izan ginelako, zuen babespin, dena da desberdin, etxe batez delako, etxe ez bada zuekin. Hemen gabiltza berriro, bastarratxalde batean, eguzki deuria bino berdin jarraitzen dute, urrezko katia dara matamonan omenez, zagalduta banabil zuekin galdu nahiko nuke. Kanta hau eskertzeko dela, aurpegi berdinak holtza gainean ta taberna zuluan, garaitezina batea gauden noietan. Etorriko den horrei, pasa ditugula askota jarraiten du hemen, akats mordo bat atzian ta kolpeka ikasten, arazo bat ez dela korazo zuek bazaudete. Beldurrik gabe, etorriko den horrei, pasa ditugula askota jarraiten du hemen, akats mordo bat atzian ta kolpeka ikasten, arazo bat ez dela korazo zuek bazaudete. Errepikatu dut behin eta berriz, eta hala ere ezin sinetsi. Ez nagoela bakarrik, irantzi ditugun tragoak kontrako zintzurrera pasa izan direnez, nahasi zaizkidan uretan gazia eta gozoetan ito izan aizenez, barkamen eskenien nahi diot bide lagun zintzoari, beldurrez jokatu badut, inortaz ezin fidatu. Izenduko dut zure diztira, zuetzan lasai gora begira, roa oztopatzen digute.